Hau da gizarte baten istorioa, hondoratzen ari dena eta hondatzen ari den bitartean, errepikatzen du behin eta berriz. Orain arte dena onez onean dabil. Orain arte dena onez onean dabil. Garrantzitsua ez da jausaldia, baizik eta lurreratzea. Mesure de sa chute, il se répète sans cesse pour se rassurer. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Mais l'important, c'est pas la chute. C'est l'atterrissage. Hitz hauekin hasten da Mathieu Kasowitzek 1995ean zuzendutako lehen pelikula. Abiapuntua, poliziak Abdel izeneko gazte bat jipoitu eta hil zorian dago. Liskarretan beste polizi batek pistola galdu eta Abdelen hiru lagunek topatu dute. Hortik aurrera, hurrengo 24 ordutan, hiru gazte hauen nondik norakoetan murgilduko gaitu zuzendariak. Pelikula honen garrantzia kuantifikatzea zaila egiten zaigu. Adibide gisa esan dezakegu 25 urte pasa direla eta Frantziako hezkuntza sisteman imigranteen arazoen inguruan eta identitate nazionalaren inguruan lanketa egiten denean oraindik erabiltzen dela. 25 urte eta gauzak ezer gutxi aldatu dira. Istorioa ezaguna egiten zaizue? Vince, Said eta Hubert istorio latz honen protagonistak dira. Baina ezkutuan bada beste protagonista bat, presioa. Guztiok osatzen dugun gizarte honek azpian daudenei eragiten dien presioa alegia. Eta horrek askotan sentimendu bat sentiarazten du jasaten duenarengan. Gorrotoa. Eta hori da lehen hitzaren esanahia. Gorrotoa. Burning and Looting Tonight abesten zuen Bob Marleyek. Quemando y saqueando esta noche cantaba Bob Marley. Porque el reggae, al igual que el rap, al igual que la haine, habla de unión y de fuerza, pero también de rabia y rebeldía, erigiéndose en altavoz de los sin voz, the voice of the voiceless en inglés. El sentido y el mensaje de esta película siguen igual de intactos que cuando se rodó en una banlieue a 50 kilómetros de París. Esta película, viajes a la citada ciudad y visitas al mercado de las pulgas hicieron que mi atracción por la cultura hip hop creciera y creciera. Por eso cuando tuve que buscar una firma para hacer graffiti, elegí la EN. La EN influyó y traspasó fronteras, llegando a nuevas generaciones de jóvenes a lo largo y ancho del mundo. Escuchemos, pues, la opinión de algunos artistas. Hapa, a ber, hemen Kimo, Kimo Sounds DJ, Kaserna taldeko DJ-a eta beste proiektu batzutan ibilitakoa. La Haine pelikula, ia noiz ikusi nuen eta non, bueno, noiz ikusi nuen ez dakit, baina ja zen bastante berandu, ze ordurako ezagutzen nuen nik baditut 6 kanta adibidez, dut eta Fermin Muguruzarena, así que ja bastante. Eta non ikusi nuen, lagunekin ikusi nuen, no, lagun artean geneukan kuadrillako lonja batetan, hor ikusi genuen gaua batetan. Gainera, nahi nuke aipatu pelikula honekin, bueno, pues grazia egiten dian momentu bat. Badago momentu bat non lagunak hurbiltzen diren beste kolega batengana eta dago kejatzen nola aurreko egunean erre egin ziotela kotxea. Eta niri grazia pila bat egiten dit nola en vez de empatizar, esaten diote, bueno, seguruak ordainduko dizu. Azken finean, propiedade pribatuaren kontra ere egite dutelako hor beren protesta. Ez da bakarrik estatuaren kontrako kotxeak, baizik eta auzokide edonoren kotxea erre eta berdin da, azkenean hori da asuntoa. Eta bueno, pues, horixe da dana, labur-labur egin behar ditugu bideo hauek. Gauzatxo bat bakarrik, guk kaserna taldeak daukagu oraintxe bertan argitaratu dugu disko bat, gelditu da denbora deitzen dana, eta Aupaka elkartearekin ere bai, deskargatu ahal duzue danok, eta hor aipamen bat egiten diogu pelikulari ere bai. Ia topatzen duzuen, pista bakarra da, Itxu eta Gor kantuan dela, eta hor entzun ahalko duzue aipamen txiki bat pelikula honi, La Haine pelikulari. Aupa, hi, musu bat peña, eta hurrengo egongo gara, hurrengora arte agur! Aupa, kaixo. Bueno, gure artean La Haine pelikulak eragin handia izan zuen, alde batetik garai hartan horrelako material gutxi heltzen zitzaigulako, auzoetako errealitatea islatzen zuen edozein pelikulak, edozein dokumentalak, gure artean kultuzko zerbait bihurtzen zen. Eta, bueno, bestaldetik nere ustez, modu zoragarrian islatzen duelako, sistemaren krudelkeria, bazterkeria, poliziaren basakeria, klase borroka, eta bueno, gu musikaren bidez, azken finean hori ari gara salatzen edo islatzen saiatzen, ez? Eta, bueno, azpimarratzea ere, ze nolako gaurkotasun daukan pelikula honek, animatzen zaituztet ikustera, eta nik hoixe egingo dut. Beraz, gero arte. Kaixo, hemen naiz MC Barakatik. La Haine filma oso film garrantzitsua izan da niretzat, batez ere nerabezaroan. Lehenengo aldiz ikusi nuenean 14-15 urte nituen, eta justo politikan eta hip hop kulturan murgiltzen hasi nintzen, horregatik oso inpaktantea izan zen. Baina uste dut oso gaztea nintzela eta ez nuela filmak bota nahi duen mezua ondo harrapatu, ez? Dela gorrotoak gorroto gehiago sortzen duela eta gorroto hori ez badugula ondo bideratzen eta antolatzen ez duela inora eramaten, ez? Niri kontrakoa gertatu zitzaidan eta arrazakeriaren eta poliziaren jazarpenaren kontrako gorroto hori barruan neukana areagotu zuen, ez? Baina filma ederra iruditu zitzaidan, bai teknikoki, estetikoki pasada bat da. Eta urtero joan naiz ikusten, eta horregatik uste dut denbora pasa ahala joan naizela pelikula ulertzen eta nire erara interpretatzen, horregatik oso berezia izan da niretzat. Eta, bueno, ez dut spoilerrik egin nahi, así que gomendatzen dizuet ikustea, YouTubeen dago ikusgai gazteleraz, así que, bueno. Jauzia saioan hurbiletik atala izango dugu. Hemen Barakaldoko artista ezberdinak ezagutzeko parada izango dugu. Gaurkoan Barakaldoko ahots indartsu eta potente bat ekarri dugu. Zuekin, Andrea. Kaixo, Andrea. Aupa. Zelan? Ondo. Ondo dana. Bai, bai. Bueno, para empezar me gustaría que nos hicieras una breve introducción sobre ti, sobre tu persona. Sobre el tema musical, igual. Lo que tú quieras. Vale, pues me llamo Andrea, soy de Baracaldo, de toda la vida, y pues desde pequeña igual empecé a escribir poemas así en clase de extranjis y poco a poco le fui metiendo una instrumental. Me encontré con Egoitz, que era DJ, y empezamos ahí a darle caña, y surgió Comando Braga ahí entre mi hermana de improvisación, quemando Braga, Comando Braga, y dijimos, Pa'lante. hostia, pues esto podría salir bien. Ajá. Y pa'lante. ¿Cuál fue entonces tu primer contacto con la música? ¿Cuándo crees que se prendió esa primera llama que te acercó al mundo musical? La poesía. La poesía desde pequeña y luego los gaztetxes, sobre todo, al llamarme desde el de Trápaga, ahí empecé a conocer la música de los barrios de alrededor, de Euskadi en general también, empecé a conocer a la gente y me empecé a introducir ahí en todo el tinglao de la música. Sí, sí. Entonces creo que compartimos una cosa, que es que Nos metimos en el rap a raíz del texto, ¿no? O sea, fue la poesía en tu caso lo que te acercó un poco. ¿Y qué poetas te gustaban o qué te gustaba dentro de la poesía o qué es lo que más disfrutabas? ¿O era más escribir tú? Era más escribir. Más escribir. Igual escribías en tu diario y de repente te dabas cuenta de que rimaba, que te salen mejor las cosas cuando riman. Pues así. Y ahí nació todo. Ahí nació todo, con una base y dándole, no sé, voz, no sé, ritmo. ¿Y te acuerdas el primer día que grabaste una canción? ¿Que fuiste a un estudio o cómo fue ese primer día de grabación? La primera vez que fui a un estudio fui con un colega que me dijo, ah, sí, vamos a grabar. Yo fui con él a Bilbo y fue un poco autotune. Y dije, ¿No te gustó? No me gusta, pero no me gusta pa' mí, ¿eh? Luego el autotune queda muy guapo, pero pa' mí no me gustaba con la voz. Y la segunda vez fue con Gorkita, y con Gorkita fue súper bien, me encantó, Gorkita es un crack, o sea, fue súper, súper fácil. Y ahí fueron los primeros temitas de Comando Braga, no hemos grabado Porque casi estarías nada. empezando a buscar tu estilo también, ¿no? También, Al sí. principio en las grabaciones también, pues buscando la voz de cada uno y como... Ay, no, perdona, fue con Piztu Bilbo. Ah, ajá. Fue con Piztu Bilbo, con Gorka Suaia. Ah. Luego hablaremos más a fondo de esa canción y de ese proyecto. Y ahora cuando vas a grabar, ¿tienes los mismos miedos o afrontas igual ese día de grabación o no? ¿Ya te sientes mucho más segura a la hora de trasladar tu voz a una canción? Voy con los mismos nervios. Con los mismos nervios. Pero a la hora de cantar te sueltas, ya te sueltas y sale todo. Pero de primera siempre estás nerviosa. Pasar primero esa valla, ¿no? Sí. Ese primer Ya cuando estilo, haces, ah, ya ha salido todo, has abierto la veda ya. Qué guay. Sí. ¿Qué artistas te influenciaron cuando empezaste en esto de la música? ¿Cuáles te influyen ahora? ¿Y han cambiado mucho? ¿Siguen siendo los mismos? Pues de pequeña lo que más me influenció fueron los raperos, los raperos que habían. Y luego, cuando me hice más mayor, empecé a conocer, me dieron a conocer también la primera rapera, Keny Arkana, y esa me marcó un montón. Es que me marcó un montón. Y a raíz de sus letras y todo, quise hacer algo parecido, no sé cómo... Yo lo digo mi mentora, un poquito, mi Qué guay. mentora. En lo que es la distancia, además, ¿no? Mentora Ya en la te digo, distancia. Sí. Menos mal que tiene las letras subtituladas, que se agradece también. Sí, sí. Y pues ella, es que yo escucho de todo, ¿eh? Es que escucho reggaetón, Sí, además, es igual que empezaste con de rap, todo. pero ahora haces un estilo más cercano a ritmos caribeños, ¿no? A Sí, al reggae, reggae, al dancehall. Sí, no sé, la verdad que no sé lo que hacemos, Lo que te de gusta. todo. Sí, lo que Sí, sale. sí, sí. Antes comentabas que es parte del grupo Comando Braga, que sois de aquí, del pueblo, y tomasteis parte en un proyecto Piztu Bilbo, con diferentes grupos de rap, de reggae, de Vizcaya entera. ¿Cómo fue aquella experiencia? Súper guay, súper guay, porque nos llegó de la nada, a Egoitz y a mí. Ha salido este proyecto, os gustaría formarlo con, pues, con, encima fue con gente que conocíamos de cercana, que tampoco estábamos en lo alto, que estábamos empezando poco a poco, como Soroin Kluba, Raperus, Istada, Alaia, bueno, y toda la peña que salió también. Y fue súper guay, porque como nos conocíamos ya de algún conciertillo, fue como familia. Sí, que ya además nos hay mucha conocíamos de gente antes. joven, ¿no? En ese proyecto, muchas nuevas generaciones de rap y reggae. Dieron Gorka Suaya igual es un poco el más mayor de todos, pero hay gente muy joven, Saldadao también. Eso es, Qué eso guay, es. qué guay. Como que impulsó también a la, eso es, a la gente joven a subir para arriba. Eso te iba a decir, que Que se nos impulsó viese. porque esperabais la repercusión que tuvo la canción. Para nada, para nada. No sé cuántas visitas, pero tiene un Pues montón, yo me han dicho. lo he mirado esta semana y 1.400.000 visitas tiene la Fíjate, canción. Flipas. Una barbaridad. No, yo No, no. una pasada, ¿no? Una Estar en un pasada, vídeo así, sí, en sí, una sí. canción así, o luego tiene mucha repercusión, entiendo. Y eso también, hacíais esa canción en algún concierto, habéis hecho, ¿no? Sí. ¿Y qué tal la sensación de juntaros todo? Súper bien. Guay. Súper, fue fiesta total, encima la gente se la sabía y la bailaba y la cantaba. Fue Qué muy guay. guay, muy guay la experiencia. Qué guay. Pues vamos a Vale, tomarnos ahora un pequeño Kit Kat. Vale. Y vamos a Oso ondo. Lurraldeko mugimendu sozialak zapaltzen, musika komertzialak sexistak ordaintzen artistak borrokan errespetua galtzen itzali MTV que esto no es arte. Dena turismoentzat, ez ere herriarentzat, nola ikusten da bizitza, MTV antenatik at. Geure kultura, geure artea, geureak dira. Nahiz eta aukerak eman eta eman kanpotik datorren. Antes comentábamos de las sensaciones que se viven cuando se dan un concierto, cuando se traslada una canción que alguien ha creado a un escenario. En esta época, todos sabemos que los conciertos ya casi no se dan, o si se dan son bajo otras circunstancias. Te quería preguntar, Andrea, ¿qué es lo que echas de menos hoy día de un concierto? ¿Con toda la situación del COVID? Con toda la situación del COVID. Pues como espectadora, bailarlos, levantarme, gritar, poder hablar con gente, disfrutar del concierto. Y bueno, luego también hay conciertos de escuchar, pues que estás en tu silla y también es otro tipo de concierto, que te llega de otra manera. Y arriba, pues, no sé, no sé porque todavía no he hecho. ¿Cómo crees que vivirías ese concierto igual con gente sentada? Entiendo que no serán otras sensaciones igual. Claro, yo creo que llega menos calor, menos calorcito y claro, el subírsela a la gente, ¡epa, peña! Pues que la gente esté sentada, yo creo que cuesta más, le cuesta más a la gente. Pero tiene que ser otro rollo, tiene que estar guay también. ¿Qué borrarías de un concierto en una situación normal? ¿Qué es lo que no te gustaba en un día de concierto? Si es que había algo que no te gustaba. Cuando me pongo nerviosa y digo cualquier cosa que digo, ¿qué acabo de decir? Que digo, madre mía, que pasan 2 minutos y digo, ¿qué acabo de decir? No sé lo que he dicho. ¿No? Entre canción y canción igual, sí, cuando los nervios. Nos dirigimos al público. Eso es, los nervios. Tanto, no sé, tanta emoción que me nubla. No gestionas. No gestiono. ¿En qué lugar te gustaría tocar? En una playita, así de buen rollo. Relax. No sé, sí. No lo sé. ¿Día o noche? Lo primero que se me ha... Pues que empiece de tarde y termine ahí de noche, eso está ahí de guay, buen rollete. Sí. O a la contra, emezar de noche y terminar de día también. Sí, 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 eso ya la fiesta, eso ya... Qué guay. Sí. ¿Con qué artista te gustaría colaborar? Pues con quien sea bienvenido, no lo sé. No lo sé. Abierta a colaborar con... Mira, por ejemplo, con Soroin Club hablamos el otro día, con Raperu, con toda esta gente sistada, la Cables de Iruña también. No conozco, mira. Pues guay. Sí, hay que catarla. ¿Se ve que habéis hecho crew un poco entre vosotros? Sí. ¿Puede ser? O... Sí, de gaztetxes, de ir tocando de fiestas, al final coincides con todo el mundo. Y hablas y... El rap además, o el reggae es muy dado a colaborar, ¿no? Entonces... Claro, todos estamos ahí en ese mejunje. Te invitan a tocar en un festival y te dan a elegir entre hotel o zona de acampada. ¿Qué es lo que eliges? Zona de acampada. Sin ninguna duda, hombre. Joder, estás ahí de mañaneo con la gente, conoces a todo el mundo, no sé. Lo vives más de dentro, Lo vives más de dentro, sí, sí. Guay. A nivel creativo, ¿en qué momento te encuentras hoy día? ¿Estás creando mucho? Muy poquito. Muy poquito. Súper estancada con la vida. ¿Y por qué? Pues estudios, prácticas, yo qué sé. Buscar el momento se te hace difícil. Sí. Pero bueno, igual a mí me van saliendo cositas, pero no termino de sacarlas y se quedan ahí estancadas. Pero supongo que me llegará el momento cuando tenga que llegar. ¿Vas guardando todos esos textos para en un futuro? Claro, para retomarlos. Sí, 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 sí. De cada uno sacaré algo, está claro. Pero hay que aprovechar el momento, eso que sale ahí. Antes hablabas de que con Gorka has grabado algo. ¿En qué estudios te mueves o en qué zona sueles grabar? No sé si te autograbas tú en casa, porque hoy en día los home studios están más al día, o sueles tener amigos o amigas que te respaldan un poco en eso. Pues con el único que he grabado ha sido con Gorka y con Egoitz aquí, en Kikara, y nada más. Igual en casa me grabo con la cámara o con el audio, sí, pero poquita cosa. Me han ofrecido, ¿eh? Hay gente... de colegas, por ejemplo, Raperu o Gatón. Concha, Gatón. Como ves así, Costaco vibes. Gatón. Eso es. Sí, sí. ¿Y proyectos futuros? ¿Tienes algo en cabeza o nada? Nada, no. El día a día, lo que venga. Ganas de tocar, supongo. Muchísimas. Muchísimas. Más ganas de tocar, más de que se abra un poco, que se pare todo esto. Uso de ver, ¿no? Lo que hablábamos antes. De ser espectadora y también ser parte de lo que está arriba. Eso es. Pero antes de tocar, igual tener un poquito ese arranque que me falta. Ya, volver a ponerte a escribir y... Ajá. Eso es. ¿Dónde podemos encontrar lo que tienes escrito o algo así? ¿Tienes alguna plataforma, algo donde YouTube No o...? tengo nada. Tienes nada. No tengo nada. Pues está tienes una tarea, muy mal, tienes ya. una tarea para, está para muy este mal. curso. Ya me echa la bronca Ego, dice, tía, hay que sacar algo. O sea, pasa mucho tiempo y que tenemos que sacar todo eso que tenemos, porque tenemos grabadas 4, no 2, y otras 2 que tiene Gorquita, y eso hay que ir sacándolo a la luz. Además, yo lo que he escuchado, la verdad es que Está guay. Me encanta, me encanta. Me gusta mogollón. ¿En qué estilo te mueves? ¿O cuáles son tus estilos? ¿O dónde te sientes más cómoda? Si es que te apetece ponerle alguna etiqueta. Ya, pues lo que sale primero, el rap. Ajá. El rap. Y luego ya con el, no sé cómo se dice, el tono de voz, pues ya me voy a otros estilos, pero me lo pide la voz. Pero de primeras, el rap. O sea, de una forma natural te va saliendo el texto y vas buscando tú los caminos para meter la voz. Y... Eso, la entonación me dice, y que llego al reggae, y que llego al jazz. O... Qué guay. Que Vale, fluya. vale. Yo no Tú que tienes esa capacidad, porque otros no la tenemos, entonces bueno, siempre nos quedamos en el rap, siempre nos quedamos en el rap. Ya. Vale, Andrea, pues eskerrik asko, Vale. ha sido un placer. Bai. Y bueno, zorte on con todos tus proyectos y, Vale. y darle caña. Eskerrik asko, darle Bai, caña. zaindu. Se ha hecho cortito, ¿eh? Sí. Hasta el otro lado del muro, que el viento te despeine y siéntete seguro, segura al probar cada uno de los sabores. Rompe con todo, normas convencionales. Si no hacemos ningún mal a nadie, pregúntate por qué no arriesgarte. Ojos que no quieran ver, pues que no miren, que luego se pregunten por qué no sienten. Y grítales que el amor es libre, desátate, libérase, tigre, loba que se come a la luna todita entera pa' dejarte a oscuras. Au, ¿y por qué no? Tú y yo, hey, ¿y por qué no? Tío, otra vez se me ha olvidado. Ya está, déjalo así. Ganbara atal honetan Barakaldoko hainbat artista gonbidatuko ditugu rap diska bat aurkeztera. Gaurkoan Keltxo daukagu eta diska R de Rumbaren lehenengo diskoa. Silencio porque, yeah, Silencio. Pues el disco de R de Rumba fue como un antes y un después, posadolescencia. Antes yo digamos que me bajaba las canciones en el Ares o en el Emule, bajabas una canción buena de cada grupo y fue un momento de mi vida que empiezas a escuchar discos. El último de La Polla, no sé, en los primeros 2000, del Trono de Judas, de System of a Down, el Toxicity mítico, ya empiezas a escuchar discos. Y hay un disco que me influye mucho en el rap, en el hip hop, el de R de Rumba. ¿Qué pasa con ese disco? Que R de Rumba de repente, que es un productor que yo lo conozco de Violadores y así, él te ofrece escuchar a gente que para mí era nueva, que era gente ya veterana, pero para mí era nueva. La Mala, es que está ahí toda la peña, no sé, Cloaca Company, Hermano L, seguro que digo alguno que no he estado, que me falta, así que no voy a decir más. La cosa es que había mogollón de gente. Entonces, ese disco me abre a mí unas puertas a muchos raperos nuevos y a la vez es un disco que te lo escuchas como disco, que no es un disco que digas, buah, pues tiene un par de canciones buenas y las demás no son tan buenas, tal. Ese es el concepto que tenía yo de disco. Pero de repente empiezo a entender que hay un concepto de disco, que el disco entero no es que haya canciones buenas o mejores, es que haces 10 canciones, las metes ahí y eso guarda como un cajoncito de tiempo. Y ese disco de R de Rumba pa' mí marca ese final de la adolescencia y principio de la juventud, empezando a estar un poco maduros. Yo lo conozco a través de la canción de Jabati Camel de KCO, que me la pone el Colombo ahí un día de volando a la noche de verano, y me lo escucho 3 veces seguidas. Y esa letra te transmite ese momento. El KCO está como saliendo de esa depresión o esa inseguridad que le hace estar como súper arriba, que eso es la adolescencia, ¿no? Esa un poco de inseguridad de que aún no tienes nada estructurado en la vida y sales a un mundo hostil y dices, pero me cago en 10, ¿sabes? Yo voy a conseguir, voy a intentarlo al menos, ¿no? Y ahí entré y luego ese disco Me gusta de los discos que marquen época y cómo se hicieron, igual es por mis ganas de ser productor o por mi curiosidad en ese aspecto. O sea, sale el mítico vídeo hasta en YouTube y así, que sale R de Rumba ahí en el estudio, sale el Rapsus Clay preparando la canción, Sohai todo sudao ahí en la cabina esa que tenían, con el mítico micrófono es el 414 de AKG, que desde entonces veo en el curro un 414 de AKG y digo, uff, el disco, o sea, el micro con que se grabó ese disco, ¿sabes? Es como mítico ya ese disco, ese micro, perdón. Y luego está R de Rumba en su cabina con la mesa de mezclas esa analógica, pasando todo por el ordenador ese que tiene viejo, los aparatos, y es... Hostia, yo lo veo y era un chaval y dices, cago en Dios, qué cabrón, qué bien montado, y ahora lo ves y dices, qué underground y qué profesionalidad, qué bien currado, qué sonido tiene, y todo eso, tiene todo lo que tiene que tener un disco para que mole, que te recuerde cosas, que esté ahí enmarcado en un espacio y que esté muy guapo. Eso, R de Rumba. Jauzia saioan atal berezi bat izango dugu margoaren inguruan. Koloreen eztanda. Atal honetan gonbidatuko ditugu artista ezberdinak, grafiteroak, tatuatzaileak, komiki egileak, beraien obrari buruz hitz egiteko. Gaurko egunean Ekaitz dugu. Ekaitz Amurriokoa da, grafiteroa eta be bai musika munduan sartuta dago. Kaixo, Ekaitz. Aupa, arrasti on, Endika. Zelan dana? Bueno, ondo, hementxe, tranquilamente. Oso ondo. Hasteko, noiz hasi zinen grafitiak egiten eta zerk eraman zintuen paretak apaintzera edo margoztera? Bueno, depende, ze hartzen duzun grafitian hasi moduan, baina lehenengo aldiz spraya ikutu, esango nuke 2009ko maiatzan edo izango zela, eta zerk eraman ninduen batez ere grafitian hastera, ba, esango nuke bereziki, txikitatik gustatu zaidala margotzea, baina batez ere nire arrebak mutilagun bat egin zuela 17 urterekin, eta mutilagun hori bere gaur egungo bikote dana ere bai, ba, grafiteroa zen. Orduan, horren erruz edo, ondorioz eraginez, nire arreba ere grafitian hasi zen, eta orduan nik ikusterakoan pilo bat gustatu zitzaidan, margotzea gustatzen zitzaidalako, eta orduan hasi nintzen nire arrebari eskatzen letrak, nire izena zuten, letrak markatzeko, eta nik margotzen nituen, eta gero, ba, ez dakit zein momentutan, ba, nik, sortzea, edo niri sortzea bururatu zitzaidan, eta hortik aurrera, ba, ja, spraya ikusi nuen behin, eta aurrera. Eta ze egiten zenuen lehen? Ze nolako margoak zenuen Ba, esango nuke edo txikitan edo ez dakit. Ba, ume txikiek egiten dituzten marrazkia, ba, ez dakit, nire kaosak, nire istorioak montatzen nituen, letrekin, sekula santan ibili gabekoa nintzen, baina, ba, ez dakit, umeek edozein momentutan egiten dituzten marrazkiak. Eta, bueno, egia da txikitatik gustatzen zitzaidala, eta irakasleek beti gogoratzen dute horregatik, beti nengoelako margotzen, eta zera margotzen nuen, ba ez nuen oso ondo, ez dut oso ondo gogoratzen, baina. Eta urteak pasala, suposatzen dut zure estilo propioa lortu duzula edo eratzen ari zarela, nola deskribatuko zenuke zure estilo hori edo? Ba, hitzen bat eman beharko banio, ez dakit hori den deskribatzeko hitzik egokiena, baina perfekzionista banaiz, eta gehien gustatzen zaidan edo gehien eskatzen diedala nire lanei edo, garbia egotea. Esan nahi dut, trazoa, brilloak eta dena ondo garbi egotea ikustea, eta asko gustatzen zait pegatina emotea. Pegatinaren, itxura ematea. Ta nire estiloa, ba, ez dakit estilo bat daukadan, nahiko berritzailea ez, baina anitza naiz, gustatzen zait gauza berriak egitea. Eta, bueno, egin dezaket 3D estiloa, egin dezaket, letra karratuagoak, block letter deitzen dena, eta gero gauzak asmatzea ere gustatzen zait, baina orokorrean ez dakit estilo zehatz bat dudan. Ah, nahiago duzu behar da zure estiloa eratu edo badaukazu hortik artistak eragina daukatena zuregan eta Edo saiatzen zara zure ibilbide propioa sortzen edo eratzen? Ba, horrekin beti daukat liskarra nire buruarekin, ez zaidalako bat ere gustatzen nire lanek edo nire grafitiek besteen ideiak eukitzea. Inevitablea da, ze azken finean Instagram eukita, edo berdin dit, edo bakarrik kaletik ikusten duzunarekin, azken finean ere zerbait ikusi, gustatu, eta agian inkontzienteki aplikatzen duzu edo kontzienteki. Baina gustatzen zait batez ere nik sortzea dena. Eta argi eta garbi, ba, zerbait ikasten duzunean ez zerotik ez zoaz, zerbait beti kopiatzen duzu, baina gustatzen zait bereziki nik sortutako gauzak izatea. Ez daukat referenterik ez nuke esango. Ez naizela norbaitengan fijatzen eta esaten dutela hau jarraitu behar dut. Eskola hau jarraitu behar dut, ez? Ez, gustatzen zait nire estilo propioa bilatzea, ez dut uste topatu dudanik. Bueno, lortuko duzu, seguru. Ikusiko dugu. <laughs> Zure zonaldean, Amurrio Aiaraldean, daukazue grafiti talderik, saretu zarete zuen artean, nola dago kontua grafiti mailan? Nire inguruan, herrian batez ere, egia da margotzen duen jende gehiago dagoela, eta, kasualitatez dena lagunak gara, kasualitatez edo horri holan bilatu dugulako, baina nik behintzat haiek bai badute haien taldea Gasteizko beste batzuekin, eta baina nik ez dut talderik, holan, askotan ikusten dena hortik, talderen izenak eta sinadurak eta ni ez nago horrelako taldeetan sartuta. Azken finean nik nire erritmoa dudalako eta nire ideiak eta ez zait gehiegi gustatzen besteen erritmoa jarraitzea eta besteen, ez dakit egunak edo igual esaten dute ba, kolore hauekin egingo dugu, nik ja dia batekin ba noa ez zait gustatzen aldatzea. Orduan batez ere horregatik, baina bueno, ez da... Bai, saretu gara eta bikain dana, baina haiek badute haien taldea eta ni ez naiz inoiz taldeetan ibiltzeko izan. Eta badaukazu hiri bat edo lekuren bat gustokoena grafitiak ikusteko, edo lekuren baten non somatu duzun grafitiaren indar berezi hori, ez dakit. Nik gehiegi ez dut bidaiatu egia esan. Orduan, hiri bat ez nuke esango. Askotan aipatzen da Berlin bezalakoak oso guapo daudela eta grafiti pilo bat daudela eta arte urbano pilo bat, baina ez naiz egon. Parisen ere esaten dute badagoela. Baina hona ekarrita, esan nahi dut, Madril, Bilbo, Bartzelonan gehiago dago, baina ez nuke nire buruan ez dago, jo, Madrid ze guapo grafiti pilo bat zeuden. Gehien gustatzen zaidana eta orokorrean jende gehienari uste dut, errepideak dira. Egiten dituzun bidea, ze azken finean grafitiaren asmo nagusienetako bat, pertsonaren arabera, baina nagusienetako bat da beste grafiteroek ikustea. Orduan errepideak horretarako baliabide oso egokia dira, eta batez ere bideetan ikusten dira, eta hori, bai, esango nuke nire lekurik gogokoena, kotxez edo trenez egiten ditudan bidaietan, bidean ikusten ditudanak. Osea, horrela, alaitzen da pixka bat bidaia Bai, ere, bai, akordatzen naiz, pasan urtean lagun batekin joan nintzela Oportora, eta autopista oso luzea zabez, parasonidos pilo bat zeuden kilometroak eta kilometroak, eta orduan dena ez ezinezkoa delako, baina pilo bat margotuta zegoen. Eta jo, bidean normalean jendea aspertzen dala, gu disfrutatzen geunden, jo, beitu gura eta bestea, eta Ze ona. Eta badaukazu artista, aurrekoan esan duzu zure estiloa jorratzea gura duzula, ez zarela behar bada, edo erreferente moduan ez duzula hartzen behar bada artista baten bat edo, baina ziur aski edukiko duzu zure gustokoak diren grafiteroak edo erreferentziaren bat emoteko edo? Grafiti estiloaren arabera, grafiti politikoagoari buruz edo politikoari buruz hitz egiten badugu, Kidult, Frantziako, estintoreekin ekintza politikoak egiten dituen artista bat. Eta gero ikuspegi artistikoenari begiratuta, hemen inguruan Broke deitzen dan bat asko gustatzen zait, oso karratua eta oso perfektua egiten duelako dana. Gero Kantabrian badago beste bat Sore deitzen dana, S H-rekin, eta piloa gustatzen zait ere oso garbia delako. Gero ez du karraturik egiten ez ezer, baina Eta hortik kanpo, jode, Instagrametik ikusi ahal izan dudanagatik, kanpoan, jendeak kriston gauza egiten ditu, eta batez ere ez aipatuko nuke H's, C H-rekin, ez dakit nongoa den tipoa, ez dakit Herbeheretakoa den edo nongoa, baina pilo bat, eta bestia bat da. Bestia bat da. Ze pentsatzen duzu eskaintzen diola grafitiak Hiriari edo hirigintzari edo... Zaila da, galdera, baina, bueno. Ez, eske, esango nuke berez, pentsatzea grafitia hiriari edo zerbait eskaintzeko asmatu dela nahiko ideia erromantikoa dela. Ze berez ni dakidanagatik sortu zenean ez nengoenan, baina New Yorken sortu zanean, azken finean, txalau batek esan zuen, nire dena delakoa ezagutzera eman nahi dut, eta orduan bere izena tal cual, bere DNIko izena ipintzen hasi zen, hori daukaten entzunda. Eta jende gehiago hasi zenez, ipintzen bere izena be bai, azken finean, lehenengo horrek edo hasierako horiek besteengandik nabarmentzeko, hasi ziren haien izena apaintzen eta poliki-poliki, grafitia sortu zen. Hori da kontua. Orduan, zer, ez dut uste ezer berezirik eskaintzen dionik. Azken finean underground mugimendu bat da eta gizartetik, ez dakit kanpo esan daitekeen, baina gizarte azpian dagoen zerbait da. Eta eskaintzekotan kolorea, argi eta garbi, eta grafiti politikoaz hitz egiten badugu Kidulten kasuan adibidez, realitatea eta kritika. Gero beste batzuek adibidez, pintada politikoak hartzen dituzte grafititzat, beste batzuek ez. Hori grafititzat hartzen badugu, errealitatea eskaintzen dio. Eta horrez gain, bestela kolorea. Askoz gehiago ez dut uste. Eta bukatzeko grafiti atal honekin, orain murgilduko gara musika arloan, bukatzeko kolore bat. Eta zergatik, kolore hori? Oso zaila, oso galdera zaila. Azken finean, margoekin jolasten duen pertsona bati bat aukeratzeko esatea. Bueno, ba, bi, orduan, Bat esango dizut. Lehen beti esaten nuen plata. Erantzun bizarroa zelako, besterik gabe, eta jende gutxik esango lukeen, erantzun bat delako. Baina aukeratu beharko banu, horia eta laranjaren arteko kolore pastel bat. Sprayetan, Montanaren sprayetan behintzat, mango deitzen da. Ta zergatik, esango nuke beste kolore, gainerako kolore guztiekin ondo doalako. Urdina, berdea, gorria, guztiekin pegatzen du, nahasteko oso egokia delako. Kolore guztiak gustatzen zaizkit, baina bat aukeratu behar izatekotan, pues, jarri zaitut irtenbiderik gabeko leku batean. Bale, aurrekoan esan dugu hori, grafitian ibiltzen zara, baina bai, kolektibo baten parte zara, Aiaraldeko soinu sistema, ezagutzen ez duenerako, ez dutenentzako, Aiaraldean sortutako, suposatzen dut Amurrio Laudio inguruan, ez? Bai, hori da, Amurrio Laudio. Reggae inguruko kolektibo bat. Hori da. Nola izan zen sorrera edo non hasi zen ideia edo ekimena? Urtea ez dakit zein urtetan sortuko zen berez ideia moduan, baina bai egia dela ni ez nintzen hasieran edo hasierako ideia horretan ez nintzen egon, baina nire lagunak kuadrillako batzuk hasi ziren juergan ateratzen Bilbotik eta deskubritu zuten soinu sistemen mundua. Thunder Club, Watch Attack, Morjaia, eta era berean han biltzen ziren Amurrioko nagusiagoak ziren beste batzuekin, eta denak ondo konpontzen ginen, eta orduan egunen batean, ez dakit noiz eta nola, igual jairen batean, erabaki zuten, soinu sistema bat, ea zergatik ez zuten montatuko. Eta hasi ziren ingurukoei galdezka, eta nik ez nuen ezagutzen berez, zer zen, baina animatu ginen batzuk, gero beste batzuk, kanpoan geratu dira, alde egin dute, beste batzuk gehitu dira, eta horrela sortu zen, ideia txoro bat baten moduan, berez ez genekien ez egurraz, ez genekien soinuaz, musikaz bagenekien, baina entzute genuena, esan nahi dut, ez genuela inolako formakuntzarik. Reggaeaz ez genekien praktikamente, ezer gutxi, batzuek bai, baina gaur dakiguna ez. Eta horrela ideia txoro moduan, azken finean, inkontzienteki. Autodidakta eta Autodidakta eta izan dugun laguntzarekin eta guk, begiratu dugunarekin, gaur egunera arte. Reggae soinuek beti izan dute lekua hemen Euskal Herrian, baina nere ustez behintzat, COVID aurreko urte horietan egon zan soinu sistemen igokada bat, ez? Mugimendu gehiago ikusten zen nere ustez, soinu sistema gehiago aktibo, zuek eragile garrantzitsua izan zarete prozesu horretan, nola ikusi duzue, ados baldin bazaude, Ba, fenomeno hori edo azken urteetako egoera hori? Nola bizi izan dugun? Bai, edo nola, ze azken finean egon zarete hor sartuta zuek, ez? Ba, bai, egia da, gu hasi ginenean, ba, gaur egun zaharrenak diro edo, bai, nolabait esatearren diren soinu sistema horiek, ba, hor bazeudela, baina gu hastearekin batera nahiko zabaldu zela soinu sistema bat egiteko ahalmenaren ideia. Esan nahi dut, ba, ni aurretik ez nintzen egon, baina suposatzen dut oso jende gutxi planteatzen zuen kontua zela. Eta badirudi, esaten duten arabera, ba, gure jaietara etorri den jendea, ba, ikusi duela bidezkoa dela egitea, eta azken finean gu ez gara inongo aparteko jakitunak mundu honetan, eta hori, eta jendeak askotan galdetzen du, eta jo, hau nola egin duzu, eta azkenean, pues, imaginatzen du, posible ikusten baduzu, diru kontua da, eta hori, eta hasi zela jendea egiten, eta gaur egun pila bat daudela, baina pila bat. Eta gu nola bizi izan dugun, ba, lehen esan dizudan moduan, nahiko inkontziente. Esan nahi dut, guk ideia hori genuen, soinu sistema montatu nahi genuela, eta horretarako dirua behar genuen. Orduan Laudioko gaztetxean eta Horbeko etxean, hasieran, Laudioko etxe okupatu batean hasi ginen festia montatzen, jorra montatzen, eta lortutako diruarekin, ba, hasi ginen, ba, bat batean bi subgrabe genituen, urte bat pasata ba, genuen estak antzeko zerbait, 2 urte pasata ba, genituen, ba, ez dakit zenbat bozgorailu, eta 6 urte pasata, ba, kriston katxarra daukagu. Baina ez da prozesu kontziente bat izan, edo gu pentsatzen dugula, jode, zer lortu dugun, eta nondik gatozen eta zer lortu dugun. Jaia montatzen egon gara, lortu duguna pausuz pausu, eta gaur egunera arte. Nola bizi dugun? Ba, de lujo. Oso ondo pasa dugu. Baina bere kolorea da urdina da, ez? Urdina Urdina da, ez? Soinu sistemaren kolorea. Bai. Bai. Eta zein da zure rola kolektiboan edo nola hartzen duzu parte? Ni posible dudan heinean behintzat egurraz arduratzen naiz, kutxak egiteaz. Ba, egia da batzuk zailagoak zirela eta ez neukala makineria nahikorik, eta edukita igual ere ezingo nukeela. Eta orduan ba, bidali ditugu egiten, baina printzipalki hori egurra eta gero posible denean juerga hau luzatzen delako edo, ba, pintxatzen dut. DJ-a berez. Eta zein da zure estiloa, suposatzen dut estilo anitzak gustuko dituzula eta denborarekin aldatzen joan zarela guztion moduan. Baina ze gustuko duzu orain edo lehen pintxatzea edo? Bueno, ba, berez niri gustatzen zaidana da nahastea, abesti bat bestearekin nahastea. Zait, selekta izango banintz, osea, abesti bat ipini kendu, beste bat ipini, horrek azken finean ez dit ezer berezirik ematen, no? Musika super guapo ipintea eta perfecto, baina gustatzen zait nahastea. Orduan reggaeak BPM aldaketa asko dituenez oso zaila da, ondo prestatuta bai posible dela, baina bilatzen ditut, ba, ez dakit, orekatuagoak diren estiloak, eta batez ere, ba, jungle, drum and bass eta haren variante guztiak, eta gero dubstep ere bai gustatzen zait nahastea. Ba, gustatu, ba, reggaea bai, pila gustatzen zait, baina ahal izatekotan, uzten didatenean. Gainera, suposatzen dut jaiaren azkenengo ordu horietan estilo horiek hobeto sartzen direla, ala ez? Bueno, jendea reggae eta esteparen nahiko talibana dela esango nuke. Berdin du ordua, baina bai, egia da, pues, goizeko 6etatik aurrera edo, ba, batzuek eskertzen dute kaina apur bat. Ze ona, eta gerora begira, proiekturik edo, ez dakit, zeo zer buruan, kolektibo moduan, zu banaka... Ez, ni banaka ez dut beste inolako proiekturik dudanik. Eta Aiaraldeko moduan, ba, bueno, egoeraren arabera, egoerak aurrera egiten uzten badu eta gutxika gutxika festiak, antolatzen uzten badigu egoerak, ba, jaiek montatzen jarraitu eta lortutako diruarekin soinu sistema handitzen jarraitu. Hori da, Handitu handitu eta handitu, eta galduko da momenturen bat, ba, handitu beharrean, hobetu, soinua hobetu edo egingo dugula, baina momentuz gure helburu bakarra horrekin hori da. Juerga montatu eta katxarroa handitu. Bueno, hau izan da guztia, Ekaitz,. Eskerrik asko Zuri. Gurera etortzeagatik. Eta orain bukatzeko jarriko dugu Aiaraldeko soinu sistemaren bideo bat. Gozatu eta beste bat arte. Ei hau, Aiaraldeko sound sistema, Markes Iraizoz, Gasteiz, Aiaraldea. Unity Sound, keeping underground. Policeman da faxista, gurekin falling down.